Ba, mila esker, presidente jauna, eta arratsaldeon guztioi. Bueno, alderdi popularrak aurkezten digune mozioa, ba, lehenik eta behin esan behar dut, demagogia hutsa dela. Parakaidismo ariketa galanta iruditzen zaigu. Birkonkistatzailearen papera hartu duzu, eta Cid Campeador horren estilora, sakanako mankomunitateak egin behar duena, parlamentu honetatik esango diezue. Sakanako salbatzaileak. Hori da, jendaurrean agertu nahi duzuen papera. Eta ados nago, Karo jaunak oraintxe esan duenarekin, bat, eta azteko, ez duek, eta ez parlamentua, iruditzen zaigu, ez dela nor, esateko, udalek eta mankomunitateak zer egin behar duten. Ez daukazue, inongo zilegitasunik hori planteatzeko, eta nork, eta zuek. Iruditzen zaigu benetan, errespetu falta itzela, sakalako udalei, mankomunitateari, eta bide batez, sakanako herritar guztiei. Zuen mozioaren funtsa eta sakoneko helburua bazein den garbi dago, batetik udalen eta mankomunitatearen lana gutxiestea. Bigarren, beren lanean eta ez dagokizuen tokian eskua sartzea. Eta nola ez, erakunde hoietan erantzunkizuna eta ardura dugun indar politikoekin konfrontazioa bilatzea. Eta hori oso garbi gelditu da egin duzun ahozko interbentzioan. Idatziz, mozioaren zioen azalpenean, oso tentuz, ibilizarete, baina garbi dago, zer bilatzen zenuten mozionekin. Garbi dago, eta zeuk esan duzu, idatziz ez, ahoz bai, indar abertzaleon aurka konfrontazio hori bilatzea. Etzarete zuek izango, sakanako egoera zein den, azalduko diguzuenak. Etzarete zuek izango, egoera hortaz, kezkaraziko gaitu zuenik. Etzarete zuek izango, parakaidista moduan, etzarete zuek izango, inondik inora. Oso ongi ezagutzen dugu sakanako realitatea, oso ongi ezagutzen dugu sakanako egoera. Oso ongi, ezagutzen dugu zuek abian jarritako lan erreformak ere bertan utzitako ondorioak. Zuen zinismo ariketa horretan, gainera, zuen erantzunkizun guztiak hori bai, baloia kanpora, botaz. Oso ongi ezagutzen dugu desindustrializazio prozesua, oso ongi ezagutzen ditugu bertako langabezia tasak. Hain ongi ezagutzen duguen egoera, eta hain kezkatuta gaude, non aspaldi ari garen horri aurre egiteko lanean. Udal hoietan eta mankomunitatean ere daukagun ardura eta ditugun erantzunkizunak eta ditugun eskumenen baitan. Tamalez, zuen aldetik ezin da gauza bera esan. Sakanan dauka zuen ordezkaritza, begia esan, oso txikia da. Baina zuen implikazioa hutsaren urrengoa da. Eta hau esan dago zen mozioaren mamia, eta printzipioz, claro, sakonean planteatzen denarekin, lehenengo, bigarren eta bosgarren puntuan esaten denarekin, ez daukagu inongo kontrakotasunik. Hori bai, alderdi sozialistako bozeramaleak esan duen bezala, iruditzen zaigu, benetan parlamentua ez dela nor, udalak eta mankomunitatea premiatzeko ez ere egitera. Hor daude, ordezkaritza bat badute, herritarrok hala erabaki dutelako, eta hemen erabakiak hartzen diren bezala, instituzioietan ere, hartzen diren erabakiak, zuei gustatu edo ez, zilegi dira. Eta ez gara nor esateko zer egin behar duten. Baina funtsean, sakonean planteatzen dutenarekin, ez dakoago bat ere problemarik. Eta razoi oso simplea da. Egin egiten delako, eta bertan planteatzen dena, betetzen delako. Ez dakizuk dakizun, edo ez. Ez dakizuek dakizuen. Zez duzue parte hartzen. Eskualdeko, garapenerako, antolatu, aspalditik antolatuak dauden,
guneetan ez duzuelako parte hartzen. Jakingo duzue, bi urte baino gehiago daramatela, bertako instituzioek, udalek, mankomunitateak, betik gorako prozesu batean, prozesu ireki batean, prozesu parte hartzaile batean, garapen estrategia bat artikulatzen, sakanako gizartearekin batera, irizpide eraikitzailez, irizpide irekiz, eta horren erakusle dira, aspalditik lanean ari diren guneak, aspalditik abian jarri diren ekimenak. Larrialdi maia, bilera batera joan zen zuen altsasuko zinegotzia, bat eta huts. Hortik aurrera, ez dakigu ezer, alderdi popularreko zinegotziez. Sakanako garapen agentzia, sakantzen sarea, Arbizuko poligonoan garapen eragileak biltzeko eta elkarlana sustatzeko espazioa eskaini da. Cederna, SGA, sakantzen sarea eta enpresarien artean hasitako elkarlan dinamika. Sakanako herritarrek eta sindikatuek enpleguaren mantenuarekin erakutsi duten konpromesua eta bar eta bat. Aipatu duzu? Sakanako enpresarioek zer esaten duten? Entzun diezue sakanako enpresariok ere parte hartzen duten guneetan bazaudete? Esango didazu? Zaudeten edo ez? Jakingo duzue baita ere. Eta azken urrats gisa sakanako behatoki sozioekonomikoa osatu dela filosofia berberarekin, eta bertara zuen alderdiko kideak ere gonbidatuta daude. Erantzunik ez. Sakanaren garapenean inplikatzera, lan egiteko gonbiteak indarran jarraitzen du, eta ongi etorriak izango zarete, parte hartu nahi duzuenean, beste hoi inplikazioa eskatzen diezuenean, zuek ere, badaukazue, inplikatzeko aukerarik. Hirugarren puntuari aurkeztu diogu zuzenketa. Puntu trampa da, argita garbi. Haro, sare industrialaren zabalkuntza ekarriko duten proiektuak babestea, garapen sozioekonomikoa, ja. Baina honen atzean zer dago? Honen atzean erraustegia dago, honen atzean abiadura handiko trena dago. Hori da, dagoena, baina ez duzu esan? Baina, hombre, hemen tontoak ez gara, argita garbi. Baina ez duzu esan, ez duzu idatzi, ez duzu esan ere. Badazpadare, geuk, gehitu diogun zatia da, garapen sozioekonomikoak, bai, modernizazioa, bai, baina horrek derrigor lotuta egon behar duela errentagarritasun eta euskarritasun sozial eta ambientalarekin. Hori onartzen baldin baduzu, problemarik ez daukagu, puntu horri, baiezkoa emateko. Horrek esan nahi du, erraustegirik ez dela sartzen hor, eta abiadura handiko trenik ez dela sartzen hor. Laugarren puntua, ezin dugu inondik inora babestu. En fin, izango dugu aukera, UPNek planteatu duen mozioa pensatzen dute eztabaidatuko dela uda baino lehen, eta izango dugu aukera luze hitz egiteko, baina inork ez deitzen etzaituzten tokian sartu zaretela iruditzen zaigu. Hondakinen bilketarako bideratuko litzateken dirua beste edo zertarako bideratzea horrek hori planteatzeak adierazten du desde luego mankomunitateen finantziazioaren inguruan ez ezagutza galanta daukazuela. Eta bideia besterik ez. Honetaz hitz egingo dugu UPNren mozioaren arira. Bat, manipulatu eta demagogia merkea egiten ari zaretela. Bideia, hondakine organikoen trataerarako hiru aukera eman dira. Autokompostajea, kompostaje komunitarioa edo bosgarren edukiontzia deitzen dena, eta atezatekoa, proiektu osoak aurrekontu badauka, 750.000 eurokoa, osotasunean ez atez atekoak. Gastu honen, eta enpleguaz eta garapen ekonomikoaz ari garela, entzun, gastu honen ia euneko irurogeita marra, sakanako enpresa eta sakanako profesionalen gana joan da, zurgindegiak, tailerrak, arkitektura estudioak, eraikuntza materialak esleitzen dituzten enpresak. Baina hori ez da, tokiko enpresei, tokiko emprendedorei, lana ematea, beraien jardun ekonomikoa sustatzea, hori ez da? Erraustegiak bakarrik sustatzen du hori? Hori ez da. Bukatzeko, eta azken ideia gisa, benetan,
benetan, eta errespetu osoz, hobe zenukete, alako parakaidismoarik etak egiteari ustea, manipulatzeari ustea, zinismoarik eta hoiek ustea, eta benetan, norberak hemen izango duen erantzunkizuna, onartuta, onartu beharko zenukete, zuek, en fin, enpleguaz eta garapen ekonomikoaz aritzen zaretenean, benetan pentsatzekoa. Esango diguzue, ia gure zuzenketa onartzen duzuen, esan bezala lehenengo bigarren eta bosgarren puntuan, premiatze horretan, Karo Jaunak eskatu duen aldaketa egiten ez baldin baduzue, guere abstenitu egingo gara, laugarrenari kontra bozkatuko diogu, eta hirugarrenean, zuzenketa onartzen ez baldin badiguzue, kontra bozkatuko dugu, mi esker. Muy bien, muchas gracias, señora Ruiz. ¿Algún turno más? Señora Fernández de Garayalde, por parte del Grupo Parlamentario de la Arna Farroabay, tiene la... Muchas gracias, señor presidente, y buenas tardes a todos y a todas.